Magi, indazu kamamila. Jadanik iragandira amar urte orditurik etxera eraman behar izan induteneko lehen narratxetik. Gogoratzen dut uizkia edan ondoren, edalontziaren solara begira geratu nintzela, eta beiraren moldearen diztirak zoratu ninduela. Eta hortzadarra espiralean lerratua ikusi nuela, zugea balitz bezala. Orotatik deusetara biraka eta neugana amiltzen. Garai hartan orain bezala bizi ginen, mahatango etxarte eztuan, bigarren ez etxe bizitzan. Konorterik gabe eraman dinduten bada biharamunean kontatuko zidatenez. Esnatu nintzenean gorputzo osoa mindurik nuen, egun zentia zen eta amona atorra luzez jantzirik urbildu zitzaidan oerat. Egun ona alduk, Stefan, erran zidana zerre. Bart ganora baino alkohol gehiago ekarri etxerat. Elbarriaren gixan, helduintzen. zen. Arrezak amamila hau, deus iarde txigabe edanuen, kea zerion Kikara ustua, amona hartu zuen. Gure aitona zenak bere garaian, lan gehiago eta itzakia gutxiago zituela zioela. Eta eskaratzera joan zen amonarekin eta amarekin bizi nintzen, eta ez da erreza alargun birekin bizitzea. Zamin asko, oroitzapen gehiagi eta etxipena neurriz gain. Egia erran, ezitzaidan handere haien arrangura laketz. Amonaren baitan, tristura oitura bihurtua zen, horixe zen, adinak ematen zion presentea.